Kaixo, Mikel. Bai. Baditut argazkiak, bai. Bale, barduan, plazan, betik orduan. Bale, bai. Venga, agur. Ai! Mikel, Mikel. Me cago en puta batería, joder. Berriro ere. Gabon, eskatxa, zer egiten duzu hemen zuk bakarrik? Ba, min hartu dut, orkatila bihurritu dut, eta gainera ez daukat mugikorra piztuta, itxarita daukat. Bueno, ni medikoa naiz, nahi baduzu etorri zaitezke nirekin etxera. Bueno, ba ez dakit, ba, ni joango nintzen, oinez, baina ezin dut ibili. Tranqui, tranqui, neska, namango zaitut nik. Gainera uste dut ezagutzen zaitu dala. Anbotoko argazkilari alzara? Bai, ni naiz, bai. Bai, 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 zure aurpegia ezagutzen nun. Eramango zaitut? Venga, ban, eskatxa, higo. Bueno, vale, venga. Ekarri ditut benda batzuk eta bi lagun Eskozia. Zer zabizu hor? Komunera joan nahi nuen. Komuna hortik dago. Kaixo, Nerea. Zer gertatzen zaizu? Edgar, Mikel egaz gelditu naiz, plazan. Mikelekin plazan? Bai. Ba, lasai, nik eraman alzaitut kotxe handakat. Ez, benetan, ez da beharrezkoa. Bai, lasai, nik eraman gozaitut, ezin duzu ibili. Guazen. Descansatu nahi nuen, bizkat, bai. Lasai, descansatu duzu kotxe eratzen garenean.